funtzio esponentzialetan bi kasu hauek azalduko ditu. Gogoratu, funtzio esponentzial bat da funtzio bat, honen itxurakoa, hau da, zenbaki bat, ber, eta xak berretzailean, eta berrekizuna zenbaki hori ezin da izan bat. Izan behar da positibo, baina bataren desberdina. Zergatik bat berrekiz beti bat alako, beraz ez dauko zentzurik. Ez dauko berezitasunik hor. Bueno, lehenengo kasua, bietan, definio zeremoa kalkulatzea. Eta, egin behar dugun planteamendu da, bi ber zenbaki bat beti aldugu egin, bi ber edozein zenbaki, prinsipioz bai. Beraz, R da definio zeremoa. Bietan, R. Funtzionek zeintzuk ezaugarri ditu. Berrekizuna positibo izan da, funtzioa bera beti izango da positiboa. Beraz, OX arratzaren azpitik ez da agertuko marrazkia. OX arratza izango da aziota horizontal bat? Bueno, balio tabla egiterakoan, segun zeintzu balio hartzen ditugun, lehenengo kasuan hemen, balio negatiboak hartzen ditugunean, -1, -2, -3, emaitza funtzioaren balio izaten da bat biren, bat laurden, bat sortziren, gero eta txikinagoa, hori kontutan izan da, aziota horizontal bat izango dugula I berdin 0 izango da. Aziota horizontala I berdin 0. Kasu honetan, X-a txikinagoa direnean, eta bestean, X-ak handiagoa direnean. Handia direnean, X ber bat, berbi, berriru berlau, badoa, hemen kasu honetan, bat biren, bat laurden, bat sortziren. Orduan, aziota horizontala ere badago I berdin 0. Baina hemen, da plus infinitura doanean, aruntza goia zenean, eta kasu honetan aziota horizontala da minus infinitura doanean. Orduan, tabla bat egin behar dugu. Beste tabla bat. Eta zeintzu balio hartuko ditugu? Beti bardinak. Dago balio bat kasu bietan koinzitzen dauena. Eta X-a 0 danean, bi ber 0 moten dau bat, eta bat biren ber 0 moten dau bat. Bi baino hiru, lau, bost, berdin da 6 zenbaki agatzen da nor, ber 0 bada, emongo dau bat, eta bat biren bateren bat nahi duzuna, bat emongo da. Hau da, puntu karakteristiko bat funtzio honetan. Funtzio guztiak pasatzen dira hortik. Eta gero hartuko ditugu, balio bi negatibo eta beste bi positibo. Hau da, minus bat, minus bi, bat eta bi. Minus bat, minus bi, bat eta bi. Minus bat danean, bi ber minus bat, bat biren. Bi ber minus bi, bat laurden. Bi ber bat, bi, bi ber bi, lau. Bestean, bat biren ber minus bat, eta buelta emon da, eta bi. Bat biren ber minus bi, lau. Bat biren ber bat, bat biren, eta bat biren ber bi, bat laurden. Puntu horiek markatuko ditugu. Minus bat, minus bi, bat, bi, eta mendoiaz, altuena da lau. Bat, bi, hiru, lau. Bi danean lau. Ametik. Lehenengo 0 bat. Bat bi, bat biren, minus bat, bat biren, eta hemen bat laurden. Eta hemen, zanotena, aziota horizontala daukagu. Iarrat. Eta funtzio izango da, ametik hasi, eta holako izango da funtzioa. Bestaldian, minus bat, bat, bi, bat 0 bat puntua berriro, minus bat danean bi, hiru, lau, minus bi danean lau, bat danean bat biren, eta bi danean bat laurden. Esan dugu hemen,
azta horizontala dagoela. Bale, marrastu behar dugu, azta horizontala. Ameti dator, eta doia beruntz. Holanik. Bale? Oso.